Zuena da uztaila, zuena da gaurko eguna, gozatu eta ondo pasa. Gusten duzuen bezala aurrak gara gaur herriaren jabe. Aprobetxa ezazue helduek eskaintzen diguten aukera hau eta erakutsi diezaiegun nola banatu poza eta leitasuna herri guztian zehar. Alkate bezala agindu bakar bat emango dizuegu. Jai eder bat ospa dezazuela guztiok.